bota du. Nik inun alnun guztia egia erratu dut, ez nun gehiago mateko, ja nintzen erdi zorabiatuaz lorikin gabe eta hola egondu nintzen, gero egunin bertan ere ospatu ginen, eta urreko egunin lana eta hola, eta guainik rekuperatzen gorputza pixko, ongi, konten. Nekatuta baina pozik horrelaxe hartu gaitu Estefi Etxebeste Iturendarrak. 22 urte ditu eta duela urte terdi baino etzen hasi harri jasotzen Joseba Ostolazaren eskutik. Bai, harri kontun eta ja nire bizin parte da, nik erratu dut, ez mi paderri gutxi, eta berak mandit dena, irekizki lemizko egunetik atik. Larun bateko errekorra badu nori eskainia. Beti amari eskaintzen diot itenten guzia, arron erronkazalia zela ez, eta beti eskaintzen diot iten duten guzia berari, eta berak maten dizkit indarrak. Ama, Jamilet Giraldo Estefik 7 urte zituela tirokatuta hil zuten bi sikariok. Estetizista zen Jamilet eta atzazkalak ondo eginda aritzen da Estefi harri jasotzen. Guste maziten ibadakiten batek atzazkalakin gabe telebistan atetzen ez zion gustatuko. Eta beti seio hori bere batikan. Burua bere lekuan eta indarra soberan, amets eta erronka faltarik ez du Estefi Etxebestek. Eta nahiago dut pixkanakain, ere martxain, ere bidea eta nik gustura egotia. Konpromisun patzen bali manaiz, lortuko dutela proposatzen nintzen guztia.